Kaixo, gu hirugarreneko ikaslea gara. Alaira Aranburu, Elda Etxebeste eta Maialen Etxazarreta. kontsultarioarekin hasiko gara. Kaixo entzuleok, oraingoan kontsultarioarekin hasiko dugu gaurko saioa. Gaurkoan amodia izango da gure kontsultarioaren gaia, eta asteartero bezala hemen dago Graziela edozein galderi erantzuteko prest. Kaixo, Graziela, zer moduz? Kaixo, amodiari buruzko edozein galdera erantzuteko eta aholkuak ematera etorri naiz gaur. Badakizue Grazielaren aholkuak jasotzeko deitu behar zutela 902-20-30-0 telefonora. 902-20-30-0 gogoratu. Lehen deiarekin hasiko gara. Kaixo, zure izena? Kaixo. Entzuten alda, hora zaude? Bai, kaixo, bai. Nor zara? Teresa naiz. Basen deitzen dut. Mi amor, esan zeinen zure arazoa. A ber, nire guztien ez da mutila. Lasaitu, cariño, ezin zaitut lagundu ez zaitut ulertzen. Sigue. Bueno, mutila hori nire laguniko berena da, eta bere ondoan denbora asko egoten naiz, eta... Jarraitu. Zer egin behar dut beraz konturatzeko? Morala, ez da zer gertatzen, zuk egin barrezuna da, sentitzen duzuna azaldu zure lagunari, eta berak ere maite bazaitu oso ondo zarete, ez hain zaila. Ez nez da sartzen, noiz, zein momentuta. Ea mizero, harrapatu ezazu bakari, eta zure sentimenduak izpretzatu. Betu zabe, zenbat eta lehenago azaldu, hobe izango da. Eskerrik asko, saiatuko naiz. Mila esker benetan. Ez da ezer, hau nire lana da, agur eta zorte izan. Bueno, entzun duzue gure Graziela beti bezain jator eta lai. Bueno, Graziela, prestu rengo deia jasotzeko? Si, mi amor, ni beti prest. Bueno, jarretuko dugu. Bai, esan, nor da? Iepa, zema duzun bakire naiz bertakoa. Oso ondo, encantada, zein azura arazoa. Banin, ez dakirik ezazagatik, baina fizikoki oso ondo nago, bueno, egia esan bikain. Eta ez dut ulertzen nolarenik ez da mutilagunik aurkitu. Nik uste dut zure arazoa fizikoa baino psikologikoa daudela, Nola? Markatu? Benetan ari azara. Kita, mi amor, hain fiziko ona baduzu, probatu ezazu pixka bat apalagoa izatea, eta ziur mutur guztiak eratorriko dituzula. Bale. Eta ez aztu, minimona eta ezkoten bat jartzea, Bai, noski. Bueno, txao, cariño, beste bat arte. Bai, agur. Bueno, kantunen ondoren iritsi da gaurko elkarrizketaren unea. Bale, dizuten ordatoren gaur? Ez dut esmatu. Beste batzuk emango dizkizuet. Ados, baina azkar, hasteko gogo ikaragarria eta euskaleta. Ongi da. Abeslaria da, errenterikoa... Baina neska da mutila, tira esan. Neska gazte bat da eta berria da bere taldea. Uste dut badakidala. Ez da Leire Martinez izango, ezta? Bete-betean asmatu duzu, kaixo Leire. Kaixo guztioi. Bueno, Leire, konta iguzu, zer moduz zabiltza talde berrian? Denez berdina izango da, ezta? Bueno, bai, oso gustora nago mutilekin, primeraren hartu naute taldean egia esan. Badakigu disko berri bat aterako duzutela laster. Eta jakin dugunez, bertzen aurreko diskotaka abesti batzuk bilduko dituzue. Bai, ala da, interesgarria iruditzen zitzaigun Abrejale Van Gogh egindako abestirik entzunena disko berri batean biltzea, honela gogorazteko. Nola uste duzu hartuko dutela Maialen abestiak zuk abestea? Inportako altzaiela usteak duzu? Hobeto edo okera egingo duzu? Nik uste dut jendean nahi duena dela, abestiak berriz ere entzutea eta ezaiela inportako zeinek abesten duen. Baina tira, ara ere ikusiko da disko ateratzen dugunean. Eta kontzertu batzuk ja pentsatu dituztu, no? Bueno, badaukagu ideiatxoren bat, baina ez da finkorik. Hori bai, harik eta kontzertu gehienen ematen saiatuko gara. Gureriko dizkizuegu sarreren bat, horrela berriz ere ikusteko aukera izango dugu. Eskerrik asko sarerengatik eta kontzertutarako sorpresatxoren bat abesti berri bat agian?
Bueno, zerbait bai, baina badakizu sorpresak dira, Baina, zerbait aurreratuko diguz, ezta? Ez dakit mutilek zerbait esaten utziko didaten, baina ez daudenez, zertxobait esango dizuet. Diskoan bi hizkuntza ezberdin agertuko dira. Eta jakinaretek ez da hizkuntza ari zaren hitz egiten? Hori bai sorpresa dela, ikusiko duzue. Bueno, Leire, oso guztera da zurekin, baina guzteko momentu iritsi da. Bueno, ni ere oso gustora nahi zuekin eta badakizue sarrerak bidaleko dizkizuegu. Mila esker Leire, sarrera horiek irrikaz jasoko ditugu. Laster arte musu bat, eskerrik asko. Bueno, ikusiko gara, agur. Kaixo guztia. Bueno, a ver, pixka bat, esan duzu, lodiagoa? Finagoa. Edo finagoa. Bueno, segun probatzea. Bazen probatzea, A ver, Kaixo guztia. motelagoa da. Orduan, eunda, hogeita bost, a ver. Kaixo guztia. Ez, a ver, Kaixo guztia. ez da. A ver, eunda bost, a ver, hau? Kaixo guztia. Bai, bueno. Bueno. Zumoruz, horra, ondo, ari duzen, profesionalak.